Zatoz hona, zatoz hurrera, gure herria salbatzera. Zatoz haurra, zatoz hurrera, zure herria salbatzera. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, zeure herriari pakea ekartzera etorri zinena. Erruki jauna. Jesus jauna, galdurik zegoena zabaltzera etorri zinena. Kristo erruki. Jesus jauna, mundua berri egitera etorri zinena. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Giza izatearen egile eta salbatzaile zaren jainkoa. Zure hitzak bete birjinaren sabelean haragia hartzea nahi izan duzu. Entzun onbera gure otoitzak, eta egizu gure gizatasuna hartu zuen zure seme bakarrak eman diezagula parte izatea jainkozko bere bizian. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta Salmoa. No sé si el salmo puedes cortar de alguna manera. Espera un poco. Vale. Esto. Vale. Esto. Genesis liburutik. Egun haietan Jakobek bere semeei deitu eta honela esan zien. Zatozte, ondorengo egunetan gertatuko zaizuena esango dizuet. Bil zaitezte Jakoben semeok eta entzun. Entzun zuen aita Israeli. Juda zure senideek goretsiko zaituzte, zure eskua etsaien lepoan edukiko duzu Zure amaren semeak zure aurrean makurtuko dira. Juda lehoi gazte bat da, ehizetik zatoz, ene seme. Besoak luzatuta etzaten da, lehoi arra bezala, lehoi emea bezala. Nor ausartu hari gogor egiten? Errege makila ez da Judarengatik urrunduko, ezta aginte makila ere haren belaun artetik. Berari zergak ordainduz, herri guztiak menpean hartu arte. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Erantzun salmoa Zuzentasuna eta pakea ugari betierean. Zuzentasuna eta pakea ugari. Emaiozu jainko zure auzia erregeri, zure zuzentasuna errege semeari. Zaindu beza zure herria zuzentasunez eta zure gisagaixoak zuzenbidez. Zuzentasuna eta pakea ugari betierean. Mendiek ekar bezaiote herriari pakea, eta muinoek zuzenbidea. Herriko xumeak babes bitza, salbatu behar zuen semeak. Zuzentasuna eta pakea ugari betierean. Zuzentasuna garatuko da haren egunetan. Pakea ugari ilargia itzali artean. Nagusi izan bedi itsasotik itsasoraino, ibaitik lehor mugaraino. Zuzentasuna eta pakea ugari betierean. Betirako izan bedi haren izena, eguzki argi aina haren izenaren iraupena. Lurreko leinu guztiak harengan izango dira bedeinkatuak, herri guztiek doatsu aitortuko dute hura. Zuzentasuna eta pakea ugari betierean. Jauna zuekin. Jesukristoren Ebanjelioa San Mateoren liburutik. Abrahamen seme eta Daviden seme Jesukristoren jatorri liburua. Abrahamek Isaak sortu zuen. Isaakek Jakob, Jakobek Juda eta haren senideak, Judak Tamarengandik Fares eta Zara sortu zituen. Faresek Hesron, Hesronek Aran, Aranek Aminadab, Aminadabek Naason, Naasonek Salmon, Salmonek Rahabengandik Booz sortu zuen. Boozek Rutengandik Obed, Obedek Jese, Jesek David erregea. Davidek Uriasen emazte izanarengandik Salomon sortu zuen. Salomonek Roboam, Roboamek Abia, Abiak Asaf, Asafek Josafat, Josafatek Joran, Joranek Ozias, Oziasek Joatan, Joatanek Akaz, Akazek Ezekias, Ezekiasek Manases, Manasesek Amon, Amonek Josias, Josiasek Babiloniako erbeste aldian Jekonias eta haren senideak sortu zituen. Eta Babiloniako erbeste aldi ondoren, Jekoniasek Salatiel sortu zuen. Salatielek Zorobabel, Zorobabelek Abiud, Abiudek Eliakin, Eliakinek Azor, Azorek Sadok, Sadokek Akin, Akinek Eliud, Eliudek Eleazar, Eleazarek Matan, Matanek Jakob, Jakobek berriz Jose sortu zuen, Mariaren senarra. Eta Mariarengandik jaio zen Jesus, Kristo deritzana. Beraz, 14 gizaldi izan ziren guztira Abrahamengandik Davidenganaino. 14 gizaldi Davidengandik Babiloniako erbeste aldiraino. Eta 14 gizaldi Babiloniako erbeste alditik Kristorengaino. Jaunak esana. Podemos decir, pero vaya rollo de nombres, ¿no?, impronunciables que nos ha soltado aquí el cura, ¿no? Bueno, sin embargo es precioso y es verdaderamente, muy hermoso que esto se haya mantenido, ¿no?, en la Sagrada Escritura y en la tradición de la Iglesia, ¿no? Para nosotros, primero tenemos que entender, ¿no? Mateo, el evangelista Mateo, de quien hemos leído, escribe a los judíos de Jerusalén, ¿no? Pues que no han reconocido a Jesús, para que reconozcan a Jesús, ¿no?, de su raza, de su pueblo judío, y entonces les escribe en su lenguaje, ¿no? Se adapta a su modo de entender, a su modo de pensar, a su cultura, ¿vale? Esto es muy importante. Entonces, Mateo, ¿no?, le está dando, un judío cuando lee esto, lo capta, para nosotros nos cuesta, pero ellos lo captarían, vamos a decir, a la primera, ¿vale? Se está remontando y quiere, de alguna manera, dejar demostrado, constatado, que Jesús, verdaderamente, en él se cumplen todas las promesas de Dios al pueblo de Israel, en la Sagrada Escritura, en el Antiguo Testamento, especialmente en lo referente al Mesías que iba a venir de la casa de David. Y todo el Evangelio, ¿no?, en la genealogía, que toma la genealogía de José, ¿no?, de la parte de José, nos habla de la dinastía davídica y de los, ¿no?, ascendentes, vamos a decir, la familia de David, ¿vale? Si hay una vela que está, huele un poco. Esperemos que no la liemos aquí. Tú, igual a apagar por si acaso. Estamos aquí sensibles. Ya, pero estamos sensibles por si acaso. Bueno, sí, olía un poco, sí. Bueno, entonces, esto de David, ¿no? Tener en cuenta, ¿no? Nos habla de 14, 14, 14, 42 generaciones, 14, 14, ¿no? En tres ciclos, de 14, 14, 14. Y la primera, ¿no?, acaba en David, 14. Para nosotros, dice, pues vaya, pues qué bien, ¿no? Pero es que para el pensamiento judío, el nombre mismo de David, ¿no? Ellos no tienen los números árabes como nosotros, ¿no? Así como los romanos tienen los números, pues, ¿no?, que el alfabeto, ¿no?, las letras, también tienen un numeral, ¿vale? Entonces, Es curioso cómo el nombre mismo de David, ¿no?, las consonantes del nombre de David, ¿no?, son Dalet, Bau, Dalet, ¿no?, que es Dalet es el número 4, Bau es el número 6 y Dalet nuevamente es el número 4. 4 y 6, 10 y 4, 14, ¿no?, que significan el nombre de David. Entonces, todo hace referencia a David. Entonces, la promesa, ¿no?, se cumple. Primera cosa, importantísima, ¿no? Y luego es muy hermoso ver cómo, y para nosotros, ¿no?, cómo el Señor abraza la historia con sus luces y sus sombras. En esta retahíla de nombres, ¿no?, hay nombres, vamos, que cualquiera borraríamos de nuestra lista de antepasados. No sé cómo decirlo. Hoy en día que está tan de moda, ¿no?, pues esto de revisar la historia y demás, borraríamos, vamos, que esto no ha sucedido nunca, ¿no? Bueno, sin embargo aparecen. ¿Por qué? Porque el Señor precisamente ha venido a esto, a abrazar, a salvar a esa humanidad en sus luces y en sus sombras, también en su miseria, ¿no? Nombres como Manasés, nombres, ¿no?, como Amón, que es hijo de Manasés precisamente, ¿no?, el peor rey de los reyes de Judá, el peor, pero vamos, que idólatra, que llegó a sacrificar a su propio hijo, ¿no? Bueno, y que pone por nombre Amón, que es un nombre de un rey, o sea, de un dios egipcio, ¿no? Precisamente, o sea, una cosa abominable para la mentalidad judía. Y sin embargo, ¿no?, o las mujeres que aparecen extranjeras, ¿no?, o pues con pasado, vamos, pues indecoroso, vamos a decir, ¿no?, historia de pecado. Y Dios no se escandaliza. Precisamente para eso se ha hecho hombre, ¿no?, para salvar tu historia con sus luces y con sus sombras. Dios no se escandaliza de tu historia, la abraza. Pero no es simplemente que continúa la historia, ¿no? Es muy curioso cómo, ¿no?, va diciendo sortu zituen, sortu, ¿no?, de tal varón, Dios, o sea, engendró de tal mujer a, ¿no? Sin embargo, cuando aparece José, cambia, ¿no? José sortu zuen, ¿no?, de Jakobek, vale. Pero Mariaren senarra, eta Mariarengandik, y no dice sortu zen, ¿no? ¿No?, sino que dice jaio zen, de María, sin, ¿no?, sin el concurso de varón. Aquí está hablando también de la virginidad, ¿no?, de María, sin que José participe, nace Jesús, el Hijo de Dios, el Cristo, ¿vale? ¿Qué quiere decir esto? Que Dios abraza, ¿no?, la historia, pero al mismo tiempo hace algo nuevo. Eso es muy esperanzador, ¿no? Por eso es salvador, porque abraza la historia de pecado, pero sin embargo no se queda manchado, limitado ahí, sino que hace algo nuevo y nos abre un horizonte de esperanza, que es lo que vamos a celebrar, ¿no?, en la Navidad. Y en tu historia igual. Dios abraza tu historia, pero, ¿no?, Él mismo cumple. Vino nuevo en odres nuevos, una historia nueva. Yo no sé cuál será tu pasado, cuál será tu historia. Todos seguramente tenemos arrugas y tachones. Pues con la esperanza firme de que el Señor lo abraza, no se escandaliza, pero que el Señor también hace algo nuevo. Pues que así sea. Llenos pues de confianza. Un Dios que hace nuevas todas las cosas. Presentamos nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Eska dezaion jaunari. Pedimos por todos los líderes de las naciones, para que trabajen por el bien común, por la justicia, por la paz. Eska dezaion jaunari. Pedimos por todos los que sufren, para que el Señor los abrace en su historia, pues de dificultad, en su oscuridad, para que nunca se sientan solos y abandonados, para que el Señor a través nuestra le manifieste su amor. Eska dezaion jaunari. Pedimos por una intención particular a San Antonio, nos asociamos a esa petición. Eska dezaion jaunari. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, hoy especialmente José Mari Razkin, Julia Villabona y Francisco Calderón. Eska dezaion jaunari. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzekoan. Sagaratu Jauna zeure elizaren dohainak, eta emaguzu misterio miragarri honen bidez, indartzen eta bikortzen gaituen zeruko ogia. Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, onahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, Jauna aita guzti santu, Jainkoa guztidun betiereko horri, Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek antzinatik adierazia, Ama Birjinak maitasun samurrez sabelean ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker, pozez ari gara eguberri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan eta beraren gorespenetan alai. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure ahintzari gorazarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santoki ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesucristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Har zazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez, har zazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinesmenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure gozenarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Jose Mari Razkin, Julia Villabona eta Francisco Calderón, eta hildako guztiak ere, har izazu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritz dezagun, Jainkoaren ama Maria Birjina doatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gores dezagun, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaungoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, Ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure Aita zelutan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diogunez gero, ez gaizazu utzi tentarioan erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea amamatasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Zaitugu maite, beti, beti. Egin dezagun otoitz. Jainko guztiduna, zure dohain santuez ase gaituzu. Piztu ezazu gugan zeure espirituaren sua. Jesucristo zure semea etortzean argi distiratsu izan gaitezen haren aurrean. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Bedeinka zaizatela jainko ikuara guztidunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.